Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak joan den astean bertan bera utzi zituen Irungo udalak 12 udaltzain postutarako ezarritako hizkuntza eskakizunak. Euskaraz ez dakitenentzat diskriminatzaileak direla argudiatuta. Arrabotza eta zerrea sortu zuen erabakiak eta reakzio soka luzea eragin zuen. Auzitegiaren erabakia aztertu ondoren, Eusko Jaurlaritzak ohar bat kaleratu zuen lan deialdiak indarrean dagoen legedia errespetatzen duela diraziz. Irungo udalak elegitea jarriko du Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusian eta Jaurlaritzak babestuko du. Euskalgintzaren kontseiluak Bilbon agerraldi berezi bat egin du aste honetan. Bertan adierazi du ebazpenak ez duela oinarri juridikorik eta ez dela epai juridiko hutsa baizik eta erabaki politikoa. Larunbaterako elkarretaratzea ditu du Bilbon Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiaren aurrean 11etan. Euskaraz bizitzearen alde batuz, eskubide murrizketarik ez lelopean.